Hau garbi, Pantera. Nire nahiak ekarrizun kaseta etxea, eta izan zen revoluzio brutala, gauza berri bat, izan zen beste mundu berri bat irikizin, eta metal munduan nago gehien bat igual behaiagatik. Sepulturaren roots, izan da baita ere gauza autentikoa, gauza originala, hango timbal brasildar horiek metalarekin nahaztuta, eta izan zen guretzako baita ere, wow, zer da hau, ez da, eta pixkat guretzako erreferenteak izan dianak. Akoratzen naiz, aitak txikitan nola jartzen zigun igande goizetan batez ere, Beethovenen 5. sinfonia. Eta rekuerduagatik batez ere, eta gero kanta obra maestra bat izanagatik, hoxe. Aukeratu duten kantua edo letra izan da, duten askatu korapiloa diskotik, oker kantua, iruditzen zait dela kriston originala, kriston komplexua, bere sinpletasunean, eta esaten duna da, zuzena ez da bil ondo, okerrak ondo bagabiltza, eta ez gabiltz oker. Aukeratu dut Tom Morello, Retxagez de Machineko gitarrista, kriston gitarrista, baita ere mundua dantzan jarri duen pertsona bat, eta laga dizkigunak riff, munduko riff onenetakoak, ezta? Bai, etxian streamingez eta gero kotxean kaseta edo zedia, bilak. Haure nahiko erraxa, haure Zarauzko putuzulo. Beti izan da basatia kontzertua, beti izan da kriston ambientea, beti izan da kristona etxian gaudelako. Garai batean, sala jamea pila bat juten gina, baina pennaz ja ez dago, ez du existitzen, eta esango nuke Bilboko kafe antzokia. Bai soinuez eta bai ikusteko ere areto bikaina. Etzan igual kontzertu ikusgarriena, edo etzan izan kontzertu bat kriston soinuakin edo kriston marabilosua hola, baina han sortu zen ambientia eta han sortu zen giro magiko hori nik izango nuke Amasai Lasarteko Barzulo. Hemen badago histori bat, nire diruakin erosi nun lehenbizikoa usten dut izan zala esean intoxikazione etilika maketa. Baina nire lehenbiziko diska aitako paritu zidan, baina nik aukeratuta eta izan zen Mozarten Requiena. Orduan piano eta solfeo eta ikasten nun eta hola izan zen. Aspaldi ez dut erosi bai. Baina azken erosi nuna gogoratzen dut izan zela Sumaiko talde batena, Malik izena du taldiak eta rock da blues antzeko zerbait itaituen.